Sopelan lehendakariak Izaskun Bilbaoren aldeko botoa eskatu du, jeltzaleak soilik baitira Euskal Herritarren interesak defendatu ditzaketenak. Euskadi Europan aitortua izatea, ekonomia erreala eta kohesio soziala eustea, gure autogobernua Europa berrian txertatzea. Herri helburuak dira, guk bakarrik defendituko ditugunaz. Bilbaok erabakitzeko eskubidea defendatu du. Ez dugu proposamena planteatza edo negoziatzea inor eragosterik nahi. Durango Narrosaren egunean Elena Valenciano zerrendaburu sozialistak krisitik ateratzeko Europan eredu aldaketa aldarrikatu du. Esta gestión de la crisis que ha hecho la derecha europea. Hauteskunde hauetan bi aukera besterik ez daudela dio Patxi Lópezek. Eskumanerena estatu bakoitza bere aldetik doana nazionalismoekin naziz. Edo eskerraren Europa batua, elkartua, indartsua eta solidarioa. Alderdi Popularrak EAJ-ari leporatu dio Europa zatitu nahi izatea eta Euskadi galbidera eramatea. Que lo que pretende es convertir a Euskadi en una isla en el mundo. Pretende bajar a Euskadi del tren europeo. Euskadi bakartu Europako trenetik jetxiarazi nahi dutela salatu du Nerea Llanosek. Sozialistak ere kritikatu dituzte popularrek. EH Bilduk Nafarroara eraman du bozkatzeko deia eskumari aurre egiteko hauteskunde egunean ezkerreko boto guztiak hauteslekuan egon behar direla esan dut Josu Juaristik. Egiten ari diren lapurretari stop esan behar diogu. 25ean kolpe bat eman behar dugu mai gainean. EH Bilduk Europan egon nahi du erabakitzeko eskubidea bermatzeko. Ezker Anitzak Europan abortuari buruzko arau bakar baten alde egin du, abortua askea eta doanekoa izatea aldarrikatu dute. Posible delako Europa mailan gutxiengo legalak ezartzea abortuaren inguruan. UPyD alderdi gardena eta ausarta dela gogorarazi eta konpromisoa berretsi du ustelkeriaren aurka. Kriminalen eta terroristen korruzioa eta baita PP eta PSOEren korruzioa ere, zeatik hor...